zuela, eta horretan esertzeko sofatxo bat, eta handiak ere. Poder popular necesariamente, el poder popular subalterno necesariamente se construye desde prácticas muy pequeñas, multitudinarias, ¿no? Y con esa percepción de pronto también valorar más lo que se ha hecho, porque yo creo que habéis hecho bastante y mucho podría aprender la izquierda europea de lo que habéis hecho aquí en los últimos 40 años. La vida comunitaria la hacemos en los centros comerciales, voteamos en los centros comerciales. Y aunque esto es una broma, sí es verdad que, desde mi punto de vista, es curioso cómo estamos dispuestos a dar la vida por la independencia, pero somos incapaces de salirnos de un gran centro comercial que es, a la postre, que es el que mayor atentado crea contra la soberanía, no solamente de nuestro pueblo, sino de los otros pueblos también. Prozesu eraldatzaren ebaluazioa helburu programatiko batzuen arabera egin beharrean, egiten dugu greba mobilizazio, desobedientzia praktika eta asistentziaren arabera. Kopuru asko balin badago, orduan ondo goaz. Mobilizazio asko balin badago, ondo goaz. Barkatu, hori ez da horrela. Gainera, mugimendu mobilizatzailea ziklikoa dira, batzutan gora dago eta batzutan bera dago. Herria bilakatu behar dugu prozesu honen aktore edo motor. Eta nola egiten da hau, eta horretan gabiltza eta hainbat buelta ematen dizkiogu, uste dut beharrezkoa dela ezker abertzaleko militante inguru edo komunitate guzti horrek barneratzea herrigintzan oinarritutako militantzia kultura bat garatu behar duela. Herrigintzaren babesa ezinbestekoa da instituzioetan politika ezberdinak garatzeko, eta uste dut guri ere badagokigula, norbanako bezala autokritika egitea, ez? Behintzat ni laudiokoa naiz, eta laudioan ez dakitzen bat boska izan zituen bildu, 2000 inguru, eta bilduren asamblada batean instituzioetan zenbat pertsona elkartzen dira, 15, 20 bat, uste dute ez dugula oinarriak behar edo egoerak eskatzen duen bezala batzutan erantzun, eta udalgintzako proiektuaren ardura osoa ezin dugula instituzioen gain utzi, elkarlan bat eman behar dela. Eta zentzu horretan, bai udalgintza eta baita herrigintza zubi hori lotzea dagokigula garai honetan. Orain dela 60 urte, iruditzen zaigu ezker abertzaleak ekarpen erabakigarria egin ziola herri honi, pizkunde sozial, politiko, kultural baten sujeto protagonista izan zela, eta etak asmatu zuela garaiko euskal jendarteari proiektu integral bat eskaintzen, eta konektatzen garai hartako gizartearekin eta gazte belaunaldiekin. Eta eskaini ziola herri honi emantzipazio bide bat. Eta ziklo historiko hori izten ari da, Euskal Herrian, eta guri badagokigu ziklo horren itxiera provokatzea, neurri baten. Eta aldi berean dagokigu ziklo berri baten irekiera trakzionatzea. Dirigismori gabe eta vanguardiakerietan erori gabe, herri sektore anitzekin kooperatu, saregintzan, zubiak eraikiz, baina euskal jendarte honek momentu hau nola bizi duen eta nola sentitzen duen ondo interpretatu eta herri sektore zabalekin batera badagokigula guri ere eskaintza politiko integral bat egitea. Aurten betetzen dira Konstituzio Espainolaren 40 urte eta guk esango nuke gutxi asko txibertan gaudela gaur egun, berriro ere ez. Txibertan aurkitzen gaudela berriro ere ez. Eta datozen hilabete urteetan dilema bat egongo dela herri honetan, eta da burujabetzarena ala subordinazioarena, haustura demokratikoarena ala sumisioarena. Hori datozen hilabete urteetan pixka jokoan egongo dena. Eta esaten genuen berriro txibertan gaudela, 40 urte pasa dira, baina bada aurrerapenik. Eta aurrerapena da, eta nabarmena da, herria aitortza eta erabakitzeko eskubidean eztabaida politikoaren erdigunean dagoela momentu honetan. Eta amarraldi luzeetan, beste ezker abertzaleak, esango nuke ezker abertzaleak batez ere, hori biziri mantendu duela eta ekarri duela gaurko egunera arte. Eta hori egin du asimilazio saiakera guztien kontra. Eta gaur, eztabaida politikoaren erdigunean dago, eta baina indartsu dago hori, Katalunian ikusten da, eta Euskal Herrian ere, bere garaian haustura demokratikoaren planteamentutan ez duen herri sektore batzuk, gaur egun badaude planteamentu horietan. Eta beraz esan dezakegu, irabazi dugula askatasuna borrokatzeko eskubidea,
Eta hori izugarria da, balioan jarri behar da. Euskal Burujabetza prozesuak herrigintzaren bulkada sendoa behar duela, eta alderantziz, segurazki estatuekiko konfrontazio demokratikoa sortuko duela herri honetan berriro herrigintza aro berri baterako testu inguru apropos bat. Hori izan da gure inventoa, ezker abertzalearen inventoa, eta ziur gaude ziklo berri honetan ere hortxe dagoela giltza. Konbidatzen zaituztegu gaur hasten dugun ibilbide honetan bidaide izatera, herri honen erritmoa bizitzen laguntzeko militante izatera dei egiten dizuegu, eta sortzaile izan zaitezten, eta herri honi arnaz berri bat emango dion auspoa izan zaitezten.